Eguerdion eta ongi etorri guztiei, militantziako kideak, lagunak, konpak, ongi etorri eta zorionak. Zorionak horretarako eguna delako gaur, elkartu, gogoratu, ospatu eta batez ere aldarrikatzekoa. Aldarrikatzekoa 30 urte beranduago hemen gaudela eta gutxienez beste 30 egiteko prest. 30 urte azkar esaten da. 30 urte antolatzen, lanean, borrokan, mundu hobeago bat posible dela sinetsita, horretarako gure alea jartzen. Elkartasunak politikoa behar duelako, hori praktikara eramaten saiatzen gara. Gure herritik begirada mundura altxa eta munduko begiradak gure herrira ekartzea. Herriok libre izateko, borrokak uztartu, herria jantzi, 11 herritan borroka bakarra. Porque sin Cuba nada sería igual, baina lehenengo urratsa Euskal Herria. Gaurko ekitaldian ezingo dira sartu ziurrenik 30 urte hauetako borroka guztiak, oroitzapen guztiak, ez da izen propio eta anonimo guztiak ere, baina bengoagatik ez genituzke merezi duten aipamena egin gabe utzi nahi, internazionalismoaren ibilbidean ezinbestekoak izanagatik ere, gehiegitan ikusezinak izan diren, izan garen emakume internazionalista guztiak. Zuengatik. Joatearen bezpera, gogoa dijoa egan, nik nirea dut jarrita eban, baina ebak eborengan, baina ebak eborengan. Zure irri fardiztira, bomba hotxak maiazpira, 1001 gau bakladeko, egun sentiai begira, egun sentiai begira. Bandera gorrien martxa, Venezuelako irauza, zure begietan isladatzen da, Bolibarren esperanza, Bolibarren esperanza. Zure izana, zure harima, itzaltzen ez den kilima, eba zure bihotzeko sua.
da Palestina. Kuba itxasertz urruna, anote zaude kutxuna, zure besoetako haur txikia, bihotza ostu zizuna, bihotza ostu zizuna. Mundu txiki honen soan, Euskal Herriko altzoan, gure amatxi zarazu, eba, xamurrean da gozoan. Oraindik entzun dezaket altxatu zen lehen emakumearen ahotsa. Leize batean izan zen, eta denboraren leizean arrakala bat ireki zuen etorkizunerantz. Kobazulo hura dugu ahoan, hortzetan daramagu garrasiaren oihartzuna. Emakume berbera gara, behin eta berriz sortzen, historiaren leizea den umetoki menperatutik. Jaio ginen Kobanen, Gernikan, Habanan, Zugarramurdin, Petaren, Tindufen, Alabaman, Ciudad Juaresen, Sartagudan, Chiapasen, Ramalan. Gudu zelaian dantza egin genuen, lubakian maitatu, gerrilan tiro egin eta zauriak sendatu, erditu ginen aurrez eta metxez, amatuak bezain armatuak, gure territorio libre bakarra defendatzera kondenatuak. Gorputz minatuak, oian mutilatuak, azal okupatuak,
lurralde bortxatuak. Lakandonan, Belfasten, La Pazen, Potosin, Amaiurren, Madrasen, Alkalamekon, Saturraranen, Alkatrasen. Amamak maiatzeko plazan, neskato librak Gazan, independentistak Tarrasan. Sutan erreta berpiztera igorriak, beltzak, moreak, berdeak, gorriak. Altxatu garen emakume guztion ahotsek, historiaren leizean arrakala bat ireki dute askatasunerantz.